Estas bellas e ingenuas imágenes están creadas por Juan Aldazábal, el pintor de las artes. Pero si su colorido nos alegra la vida, las fotos de los caseríos desaparecidos a lo largo del tiempo en la zona rural de la Sarte Oria producen tristeza y dolor. Vemos una antigua imagen del caserío Atxobakar Zahar, ya demolido. El caserío Atxobakar, también demolido. El caserío Chimistarreta, demolido. Antxo Enea, demolido. Sasueta, Michelene, Oria Txiki, Baso Haundi y el caserío Txartel, todos ellos demolidos. Y así otros tantos y tantos. Urteak ez dira alperrik pasatzen, eta Lasarte Oriako ingurune eder honetan desagertutako baserri ez gain, beste asko eta asko itxuraldatu eta eraberritu egin dituzte. Hala eta guztiz ere, oraindik ere geratzen da baserri tradizionalen bat edo beste. Eta horixe da gure asmoa, baserri hoien bila ateratzea, gure azken baserrien bila ateratzea alegia. Bidaia hunkigarria gurekin konpartitu nahi baldin baduzue, izan zaitezte ongi etorriak. Caserío Elkezabal Txiki. Goxe intxausti, Elkezabal Txikiko Jabia, ezta? Bai. Gaur egun, okerrezpan abil, Elkezabal Txiki noaindik ere baserritik bizizate. Ba, esnia produzatzen. Esniakin batez ere. Esniakin bakarrik. Zenbat buru dituzu gaur egun hemen, Juan Jose? 18 ligera. Eta hortikan bizitzerik baldago? Bueno, ni bizinez bintzat, ez dakit. Bai? Bizitzei badan, segun. Erozen mutan, entzun detornu maitz, modernidadea pixkat iritsia da baserriaren mundura ere, izan ere gaur egun behiak inseminatu egiten omen dituzue. Bai, deriotik azik egartzen jo fraizoro bat hor beten joa gartu eta inseminatzen joa. Eta zer eman izun, gero esniaren salmenta eta pixkat hori nola daukazue organizatuta, nola moldatzen zarete? Bi honetik egin kamiona, letxerua, etortzea. Esnian bila eta gero Andria da jotea, kalea. Ez den partitzea da, marmitakin da. Ah, bai, marmilakin eta horri biltzen da Lasarten bueltan eta bai, Etxe. Lehengo itxura serrari eutxiz orduan. Bai. Kontxo. Bai. Zuen gaur egungo etxebizitza Elkezabal Txiki berria nolabait esateko hementxe gelditzen zaigu, horko parte horretan. Baina okerrezpanabi hemen nunbait izan zen duen zuek garai bateko baserria Elkezabal Txiki, ezta? Baserri zarra emetxe zen, guen gauden azpilontan. Justo hemen, zonalde honetan. Ze urtetan egin zenuten aldaketa pixka bat hemengo baserria bota eta etxebizitza berriarekitzaren kontu? 1967an egin zen hori, eta hau geho udazken nian egun, horrea pasagen janien bota zen. Eta zeren seinale da hori, pixka bat baserriaren etorkizuna beltz ikusten dela, ala ez zaudezu oso konforme valorazio horrekin? Bai, nahiko beltz, guzti baserria. Bai. Inok ez du lanik egin nahi ez dakit. Baserria, kalea jotea jendia lanea. Bai. Baserri, halo. Caserío Arrillaga.
José Mari Otaegi, patriarca de la familia, pasea por sus dominios cuyas imágenes nada tienen ya que ver con su primitivo caserío. Actualmente, su hijo Antonio se ocupa del negocio agropecuario. Behiak eta pigantzak eta ugari ikusten dira hemen inguruan, guztira zenbat buru dituzue? Bai, 160 bat gutxi gara 100 helduak eta 60 gazteak. Gaztak izan duzu, eta segurenik gazteena hau bera izango da gaina. Bai. Zenbat denbora doka honek? 2 egun. 2 egun. Eta oraindik ez diozu izenik jarri. Ez oraindik ez. Bueno, entrevista bukatzen dugunean gero didaun batian, asmatuko diogu bion artean izan bat. Saiatuko ea. Jaiotzen direnean, zuek normalean arrak saldu egiten dituzu aragitarako eta emia gordetzen dituzue bakarrik hemen, ezta? Bai. Emeak usten ditugu esnetarako eta arrak 30 bat egun, 40 bat egunekin saltzen ditugu gizentzeko aragitarako. Aragitarako. Esan dezakegu hau dela gaur egun hemen inguruan gelditzen den esplotaziorik handiena edo handienetarikoa, bai, ezta? Bai, izan liteke. Eta negozioa zer moduz dabil? Nahi esan, orain dela urte batzuk Europako ekonomia elkartea sartu zen indarrean, hori zuentzago zer izan da, ona izan da, ala txarra izan da? Txarra. Txarra, eta zergatik? Zergatik, azken batean esneak prezioa bera egin du. Momentu honetan esnea sortzeko eskubidea kuota deitze zaion hori ordaintzea tokatzen zaigu, erosten ari gara esnea sortzeko eskubide hori, eta gehien bat horregatik. Eta beraz, negozioak askartu egin baldin bada, merezi du, sakrifizio honek? Bueno, askotan da galder hori egiten du nire buruari, baina azken batean urte asko daramatzat lantegi honetan eta inbertsio handitan sartuta zaude eta azken dian aguantatu egin behar. Caserío Larrekoetxea. Zuek hau erosi zenuten orain dela zenbat urte? Hau erosiko zen, orain 48 urte, zati hau zen muinoa aberatza baten basarri hau eta uste asko zikala basarrik. Nazionalista zelako joan zen, aldin izan duzu hemendikan, Italia joan zela entzun zen. Franco gartu zuen basarria bere ganatu zuen, entzun subastatu 48 urte. Ja. Eta orduan, subastatu zuen gure zuak erosi zuten basarria. Erozen modutan ere, hau baserri hau argi eta garbi nabarmentzen da eraberritua dagoela eta pixka txukundua dagoela eta noiz egin zenuten eraberritze hori, noiz aldatu zen baserria? Paretak zauden oso zarrak, eroitzen zauden paretak, eta soli, eta orduan, hau karia zen ondarra partez, osa masa partez, eta hieldo hau errekarri jau, banamanan kendu, eta banamanan jarri genitxon. Hieldo harriak bai, kendu eta jarri, batzuk berritu genitxun hieldo harriak ez zira ondo etortzen, baina bestela, harriak behar dira, kare harriak ertzian, eta soli bake bai, hori lehengoko eurra denak aprotxetu genitxun, altan guztia, eurra oso onda dago. Zuek normalean aintzinako edo aspaldiko urteetan baserritik bizi zineten zuen familian? Gurasoak betiak bizitzen, esne betiak egin da kalea partitzen esnia, Donostia lehenago, gero lasartea, jendia ugaldu zanien lasarten, baina lotura ondila da. Eta hemen behian, justu hemen behian, zuek hain dela zenbat urte irekitzen duten jatetxean? 10 urte hasi ginean, da 9 urte tardiola jatetxea irigendula. Eta bueno, hor gabiltza. Eta harrakeri, baina guztua gabiltza. Caserío Pepenea.
zenbat hiri? Ba, guainengo ja 18 hiri. 18 hiri. Eta hor atzean dauden horiek batzuk, ezta? Bai, hoize batzuk. Zenbat balio dezake olako hiri batek? Onda balima da, ba, onda itxurazko balima 2 milioi opatu barkua. 2 milioi balio du olako bat erosteak. Bai. Zenbat urtekin erosten dezu zuek adibidez? Ba, gu guainak gaztetik, zati merkezio beti izatea, eta gu kartzen dugu ba, portotik, gaztiak, da Bai. urtekuak eta urtetardiko eta holatak. Liotzian urtegia ezitzen, eta ja behin 3 urte eta ja aztegia ustarri jagatzen. Bai. Eta ja 5 urtekin ja tiraka pizkare bai. Ja 6 urte ditunen ja, ba, pizka karga gehizio gutea jartzen, eta gero ja exhibizio batzuk eta ibiltzeko moko balima ja. Gaur egun existitzen da oraindik Euskal Herrian nola kompetizio girori Ba, sekula baino Apustua- gehiago hiri jauen. sekula baino gehiago gaina, Leheno basarreko baino dena dona hortako, ja basarrin jendiare, aida, kotxia eosi barren partez, ba, irinak esaten. Bai, Aztea zualde hortan, ba, hola idia. Edozein motan entzun dut Bizkaian oraindik ere apustuaren eta Bai. erretoaren eta hiriproben mundua pixkat Gehiago. sasoi Bai. betiagoan dagoela, Gipuzkoan baino. Bai, irila gehiago Gipuzkoa lehenko ja, baina afizio gehiago igual. Eta oraindik ere jokatzen da diruan, osea, juten da jendia eta Bueno, hasten da diru jokatzen. apustutan. Esatea minimoa, esatea 50 euro, 1000 euro. Bai? Hori minimoa. Minimoa. Gero handi gora nahizuna. Gero izatea jende diru jendioi, bueno, ba, horrek gezio gogatzen, baina gu zelako jendia, ba, ez du asko gogatzen. Vamos a ser testigos de una escena insólita, muy pocas veces vista. Una pareja de bueyes del caserío Pepenea corriendo por la carretera y arrastrando consigo una piedra de 1550 kilos. Zeintzuk izango lirateke Euskal baserriaren ezaugarri nagusiak? Ezagorriak dira bat alde batetik gune ekonomiko bat da, babes ekonomiko bat. Alegia nekazaritzatik eta abeltzaintzatik sortzen zen enpresa txiki bat, eta bizi zirenak hortatik bizi ziren. Baina ez da gune ekonomikoa bakarrik, gune soziala ere bada. Eta hor bizi ziren familiako kideen arteko harremanak eta oso berezik dira eta badute bere zuzenbidea ere, idatzi gabeko zuzenbidea, baino ohitxurez etorri dana. Eta bestaletiken, esan dugu gune ekonomikoa dela, gune sozialare baita gune erlijiosoa ere. Baserri santutegi bat da. Baserri esan ez bizi ziren lagunena bakarrik, baita aurrekoena ere. Hildakoak hantxe bizi ziren, nolabait. Eta gainea lurperatzen zituzten, kristautasune hemen sartu horretiken, lurperatzen zituzten baserren inguruan, edo baratzan, edo itzutzurepean, hau da telaituaren hegalpean. Eta gero kristautasuna sortu zanen, orduan ja lurperatzen zituzten elizan bertan, edo eliz inguruan. Baina baserri bakoitze zeuken eliz hortan bere jarlekue, bere sepulture, bere leku berezi baten. Eta sepultur hori mantentzen zuen eta zuzentzen zuen nola baina etxeko andreak. Etxeko andrea zen baserriaren ardatza. Zergatik izan da baserria hain garrantzitsua Euskal Herriaren historian, gure historian azken finean eta gure herriaren bilakaeran? Gure kulturaren zanti handi bat hortxe jasotakoa da. Hortxe bizi izan da eta zori txarrez hortxe hil dagoen dela denbo gutxi. Bestaletik euskara no mantendu da. Gure ezaugarri berezien euskara balin bada. Gure kulturaren ardatza euskara balin bada, non mantendu da euskara. Irunen, leku hauetan, baserritan. Hortxe dezu ba, baserriaren garrantzia, argi, gure begi bistan.
Haciendo nuestro recorrido, nos hemos encontrado con la romería de Azcorte. Al pie del monte Buruntza, en la ladera norte, estaba ubicada la antigua ermita conocida con el nombre de Santa Cruz de Azcorte. Actualmente, después de años de incendios y reconstrucciones, la nueva ermita sigue cobijando al Cristo de Azcorte con la veneración de los baserritarras. Y con este motivo, anualmente, en mayo, se organiza una alegre fiesta popular. Bi. Hiru. Eta bukatu du bosgarrena Barberenak. Apa, bota, bizi.
Eta txalo bero bat, Urtzi eta Barberenari. Caserío Telleriberri, Kaskarro. Bueno, Manuel, beti esan izan du da Euskaldunak hartzai onak direla, eta ikusten dugu zu behintzat oraindik ere hartzai lanetan ari zarela. Hartzaile lehenguak, hartzaile ez da ona, ardi ondo kontu egiten. Hartzaile ez da ardegin ibiltzea lau izten. Ardegin ibiltzea apizi joalago, nire bezala xe. Hartzaile ona, ardi ondo egitzen. Hoi ez da ondo. Gozi da eta. Zenbat ardiburu dituzu gaur egun? Hartzaile ez ondo baina esaten, zenbat ardi ditu. Berdin da, endo hoi bat, eta bio. Hemen hengo ja berreita bi hiru hola, eta bestia berez. Irisazia handatza deitzen mendia honek, udaren. Udara barzeko mendia honek. Eta hemen digena, datorren hastiena gesten oain zuitu eta hogean behar da. Zer, hemen arradia almen ez du gala jarradia. Udaren, mendeia behar da arradia. Ze negozio egiten dezu gero ardiekin, batipat nondik atatzen zu gero tekina? Ardaia ene oso joa, oso txikila. Lehen zaiz, hartzaia izetala, ardaia ondo egutzu, no? Eta, nahi, abizitu izan da, gustatu intzet eta ala zen. Hoi dena oso bizka. Asko euk eta lana asko inezkoa, jetzi eta gazta ondoin da danak ematok, eitxe balin zer bat jortza.
Ezin ukatu Telleri Berrin baratza ederra daukazuenik, Manuel. Ze produktu lantza dituzue batipat gaur egun Telleri Berriko baratze honetan? Hemen ikusten patata hau. Hemen da pipartxo iseroak, guain aldatu berri. Hor tomatia. Han pipar morro txatu iteguak. Takia berzan, etzegaldien han baina, tipula, porruba, letxuba, zanajua. Hau da berrin kanpo honetan, generoetana. Genero naturala kanpo honetan etan. Eta ze intentzioekin egiten zuen etxerako ala kanpoan saltzeko? Ez. Aztien 300 hola sartea merkaile txikia bezala eta harean dan generoa. Genero naturala emanzkain ondo saltzea, jendia ondo uste eta pozik. Llegamos a Miracampos y seguimos sin encontrar nuestro caserío. Miracampos es una hermosa vivienda, nacida como otras muchas sobre los restos del caserío que nosotros buscamos. Caserío Miracampos. Arantxa, Lasarteko Miracampos baserrian gaude, eta ez dakit daturik daukazuen edo baserri hau noizko otean edo zenbat urte ditun edo? 300 bat urte. 300 bat urte, Bai, gutxi gora bera. Gutxi gora bera, bai. Bai. Bernardo, zuen familia noiz iritsi zan baserri honetara? Gutxi gora bera, orain dela 72 urte hola. Bai, zuek izatez, hemen okerrezpana? Bai, amazana elkezabalen jatxua zan, eta atxazana agitan. Ja. Normalean bizimodua baserritik atera izan dezue urte guzti hauetan, Arantxa, eta ez dakit nik nolakoa izan den hemen Mirakamposen eguneroko bizimodua, alegia zertan jardun izan dezuen normalean egunerokuan? Bueno, betia jetxi, esnie partitxu, belarra ondu, lurra maniatu. Danetik pixa bat? Danetatik. Danetatik. Eta gogorra izan da bizimodu hori? Bai. Bai? Gogorra. Edozein mutan, gaur egun ja pixka bat, ez dakitek hitza jubilatuta dan, baina uste dut lan aldetik eta ja behitzak etxi dezuela ritmo hori, ez da, Bernardo? Bai, oain asko zela saio bizigea. Bai? Ez oso erretietuta, baina erdipurdino, eta oain oso lan gutxitxe dut, ondo bizigea oso. Zertan jarduta dezu, zer da oraindik ere mantentzen dezuena, hola zelan egiten dezue? Bueno, kapritxo zaitzegea lanian, egile esatezkotan. Bastara garbi kontuin da, jenburudi kontu inez, esateago. Zer esan manizu, oraindik ere hemen ganau buru batzuk eta ikusten dira inguru honetan, ze animali dituzue baserrian? Bai, baina ez geha jateatik ez geha ekin jaitzen. Bakarrik terrenua garbi euki eta gustatu itxezaskiulako. Arantxa eta Bernardo, ez dakit nik, oraindik ere badago jente bat baserritik bizi nahi duena, eta oraindik ere mundu horretan sartuta dagoena. Ikusten aldiozu zuek etorkizunik, esate bateako Arantxa, ikusten diozuzuk etorkizunik bizimodu horri? Nik ez esango nizuke. Ezetz? Ez esango nizuke. Zaila ikusten duzu? Bai. Bernardo, zuk zer horrek nola ikusten duzu kontua? Oso beltza. Oso beltza? Oso beltza, zatik urte askoan bizi baldin bat zerate zueke, ja batera esautuko zerate. Baserri dana galduta. Baserria zu guztezu beraz galtzear dagoela. Oain mantentzea ematetxuen aiudakin. Bai. Ematetxua aiudatzuk eta oikein mantentzea, baina oikentze batxue, batez. Bukatu bada. Poco a poco
nos vamos acercando a algunos caseríos que nos empiezan a recordar tiempos pasados. Y eso nos hace pensar que vamos por el buen camino. Así, llegamos a Buenavista. Caserío Buenavista. Bueno, Pako, hau nor da ba? Artista hau? Kaxiano. Kaxiano? Bai. Akordoia jotzen aldo. Ez. Bueno, hementxe gaude Buenavista baserriaren inguru edorronetan, baina oker espanabil zuek aspalditik baserritik bakarrik ez zarete bizi. Ez. Atxona argina zan, da uade bitan ibiltzen zan, argin da zeian, da atxade bai, atxade argina zan, da uade argintzan, da hemen basarren ibiltzen zan. Da nire Michelinen ibiltzen itzan, Bai. da geho hemen basarren. Bai, beraz bi jardun horietan, batetik kanpoan lanean eta baserriko kontutan ere bai. Ganadukin eta ibili izan zarete, behiekin eta esne zehata. Esne behia ginen. Bai. Da geho esne partetxu eta hola zehazaren bai. Baina hemen behirik ez da giri inguruan, ze horrez behiak kendu dituzuela. Bai, behiak kendu ginen, da oain sagardokin da, deikatzea. Sagardokin? Bai. Hemen gaina ikusten dut segulako sagardi ederra daukazuela, beraz, etxeko sagarrakin egindako sagardoa. Bai. Eta goendik trasteak eta hemen inguruan dituzue, sagardoa egiteko? Bai. Erakutxeko aldizkia zu segundu txapen. Bai, guazen, nahi dezunia. Eskusioa asto gainean ingo du, Kaxanoen gainean, ala? Ez, oinez ungo beha. Oinez? Bai. Hala, tira, gerorte Kaxano. Guazen ba. Jeba! Nik ez nekina da sagardoa harto buruekin egiten zanik. Bai, horre, harto buru garrai. Zeba? Harto egin, ez tala, sagardo egiten. Oain ez tala garaia gene. Oain ez tala sagar garaia. Oi ba. Edo zen motane, hementxe gaude aspaldiko tolare baten parian eta bar. Eta gutxi gora bera nola izaten da prozesua, hasikeratik kupeleta iristeraino. Hor goiti, sagarra bildu, eta angore jo, aurrena, eta gero txorro hortatik goiti bera, gestea, makina, eta gero makinan txikitu, eta gero palagin hemen danien zabaldu. Eta traste honen funtzioa pixkat lana zein izaten da, nola? Hau, zehatu, hola jarri, postezitu hortan, arabeira, eta gero handik korrearekin, poleonta jarri, eta gero, handik interretoria iban, da hau pixkena, bera haste. Da gero, sardua, hor bera jute, hor txorru hortatik, txullu hortatik, tinia, bera. Da gero handik upeleta. Bueno, beraz, hementxe gauden ingurune honetan biltzen duzue azken finean, etxean egiten duzuen sagardoa, ezta? Bai. Zenbat litro izaten dira urtean gutxi gora bera? Hoi ba mila, hola, tankero egite du. Eta zenbat kupelatan? 5 upeletan. Eta inbeste lan zertarako, Pako? Ba, hamen dit txitiko. Txotxaiteko? Bai, jauna. Probatuko aldeu? Bai, jarri basu. Bai, bota aldurri gabe, Itxura txarri ez dago honek, Ez, una do, sardua. Bai? Bai. Gorea eta bitza politia. Bai. Gustu ere bai. Gustu ere bai? Bai. Bueno, topa, jauna. Bai. Osasuna. Bai. Ja, edarra, Hola, bizileike, Bai. Una do, bai, hau. Beharra do. Y por fin encontramos un caserío con su estructura tradicional, que no ha sido demolido y que parece poseer la esencia de los viejos caseríos. El Kezabalaondi, también conocido como Lauterdi.
lasarte aldean mundu guztiak Lauterdi goitizenarekin ezagutzen omen du baserri hau. Bai, begira, nire atxona etorri zen Amazatik. Eta itxura denez, biez bat apurtu edo moztu bazun. Eta esate duen jokatu zuela musian ez dakit zertan, eta irabazi nun bat. Eta lagunak izan ziola, bona, etza boste gorita, ez, boste ez, Lauterdi maik eta itxura ez, horte dator, Lauterdi. Lauterdi orduan. Bai. Sasia indarrak gutxi gora bera noiz iritsi ziren baserri honetara, badauko gorren berri? Ba, gutxi gora bera, etorri zian 1860 Sasiain, baina aurretik Larburu hemengo zan, Etorri zen gizona, etorri zen Sasiain. Baina Andria hemengo zan, Larburu. Zu okerrez panabiltzea baserri honetan jaiotako azken laguna. Bai, eta kuku ez dela. Zeratik, nire aurrekoak 10 zian, eta aurrekoak beste 10-11. Eta ni azken dugu bai. Zu azkenengoa, eta nola goratzen dituzu haurtzaroko garaiak, hemen oraindik gelditzen da Aintzinako baserriaren berri eta bar, nola goratzen dituzu urtaile, Bixente? Bueno, ba, zer esango izu, hemen baserritan bizitzarako modua, ez da, denetetik esan duen, zauzkazun behiak, txarri bate bai, gio zoruak, baratza, eta hemen denetetik zerbait egiten. Holexe, Hau da marabila, Bixente. Ez dakizu, baina nik honi Aintzinako kontuen usain hartzen diot. Noizkoa izan ote daiteke, ganbara hau? Ba, beira, esaten da, 1600 garren urtean, bazala hemen basarri bat, elkezabal izena zuna gaina, baina ez nik ez ditugu izango da, zatik gane, 19. mendian, karlistako gerretan, urnietan 5 basarri geratu zen bakarrikan, eta nik ez dut uste hau bakarrik geratu zenik. Eta hau segurezko ordune erra ingo zen, baina ez dakit segurezko, ez dakit. Edozein modutan, Aintzinak usaina bai. Zerbait bai. Leno, justo baina behian ikusi dugun zutabe nagusietariko bat, hause, ez da, betikan gora datorrena, bai. Eta estruktura... Bai, izaten izun, nola zaden, 4 zutabe, 4 poste, erdintza denak, bera, 1, 2, 3 eta 4. Eta esaten izun gainean nola zen buruz josita zaben. Ikustu juzu, nola josita? Bai. Eta gero beste 8 daude bat handao, bestia han, oseak, buelta guzein Bai, kanpokoak, ez da? Eta hauek orduan erdiko laurak. Zea, hemen pareten kontu ere garrantzitsua izaten da euskal baserrietan, hau mendebaldekoa. Bai. Ua, iparra. Eta bilak itxu-itxuak. Bai, ordu nintziat ontuak, Ez da, bazakita zerrati izan hori. Bazakit zerrati, ebila eta aizia handi etortzen da. Eta geho, egua eta ekialdia berez, ekialdia, euski ateatzeko, saludua. Bai, ez da? Eta hoxe da normalean euskal baserriaren estruktura logikoena edo normalena. Nik uste denena. Hemen ikusi beharra dago nola dagoen arkitektura aldetik eta bar dana egurrarekin egina eta untzarik erabili gabe, olako zer misterio handirik gabe, baina dana perfecto eta sendotasun itxurarekin eta ikeragarria. Hiltzei gabe eta gaina egurraka luziak, ez ikustezu. Soligo honek azten dira hau bakarrik ez, denak. Azten dira hor eta bagotzen dira antxe, denak oso zuen. Orduan nunbait bazen egurra, gaur ez da holagoik. Hainbeste ez da gelditzen, eta lako kategoriako ere gutxi. Hoi gutxi jo. Ni ez dakite zuke kontrako petxatuko duzun ala ez, baina olako baserrik, olako ganbarak, olako Aintzinako usain hau ez da asko gelditzen, ez da sobera gelditzen Euskal Herrian olako baserririk. Ez, eta ni uste geho eta gutxi jo baina, Zeratik, honek hemen egongo alitzake negozio bat, bizitzeko bide hon bat, bihar eukitxiko den olakoa baina, bestela nik uste hau goiti bera igula, atzeka. Lastima. Baina nik aluztete. Vicente y su familia no viven en el caserío. Vienen los domingos a descansar y lo cuidan como si fuera un auténtico museo. Bien.
Llegamos a Saltzate, que aunque carece de la estructura tradicional de nuestros caseríos, no ha cambiado nada su personal fisonomía a lo largo de los años. Mantiene así su propia identidad, distinta a la vez que auténtica. Haze sorpresa izan zen, niretzat etortzea eta Saltzate baserria Lasarten aurkitzea. Banekin, Ainton hori entzun da, ama hemengoa zeukala, gure bixamona. Eleiztegita, hemen oinik ere leiztegitarrak zaudete. Aguratxona Isidrok, etxe honen omenez, beak ondo zautu baitzuen, Saltzate izeneko fandangoa idatzi zuen. Horixe joko izuet, bertan entzun dezazuen. Anai batek damaki basarriko martxa, hori basarretik bizitzen da, lengo gurasuan legea, eta beste senidea, pixkat muitu behar izan dugu, beste lantegi batzu bilatzea, hemendik danantzako ez daulako etorri dikan. Adibidez horretzeko jaskoiek zenbat dituzu gaur egun? Bai, hor ekartzen ditugu 60 bateko tandak, dia oliaizko ikusten zuen bezala leposoila dian, dia arraza bat. Haragitako oso ona diana, oso haragi ona dute, grasa ez du beste batzuk gaine grasa, eta gero sendua dira eta hildare txikitan gutxi goitxe dira. Esan duten bezala jateko ere oso haragi ona dute. Eta oiluak ere bai, ez da, horko beko parte horretan? Bai, hor bestaldian, alde horretan eukitzete oilu batzuk, garroltzetako, 30-40 bat oilu duten dira, eta etxeako eta beste batzu saltzeko. Inguru hauetan oraindik ere badira batzuk apustu egiten dutenak, adibidez zure anaiak, kasu bakarrik baserritik bizitzeko, ezta? Bai. Zuk uste duzu mundu horrek badula etorkizuna, sakrifizioa asko, baina etorkizunik baote du ala galtzen ari den gauza bada. Etorkizuna hola, tankero hortan lan egin da, ez oso zaila. Inberra dago, inbertsio handi batin, aldaketakin, obrak ikullu biherren bezalakoa prestatu, o bestela etorkizuna zaila daka. Gu mantentzea oraindik anai batek etxean lan egiten dula, eta bestiak kanpoan lan eginez eta bere ordu libretan launduz eta sakrifizio handi inez, euste jo nola batxe. Baina guztia pena emate dulako, ez pena handi emate guztia ere. Eta gure semalabek eta ez dutu baldituzte olako kontuak, baserriko kontuak, ala uste duzuia denboraldetik limitatu da gola pixka bat? Nik uste ez, hori bizkana beste baserri askotan ikustean bezala, hiltza dihoa zatik anola, politia ematen du, baina etorkizunik ez dago, hola. Antonio, nuestro baserritarra de Saltzate, nos dice que esto está agonizando.
que esto está agonizando. Y estas palabras nos trasladan a las decadentes imágenes del caserío Lecuna. Y con ellas termina nuestro viaje.